Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitortu izan umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkatu egin gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Hoi jainko, bera presbitero santuaren jakintzaz, argitu duzu zure izan, emaiezu bihotzonez zure sekuntzariei, haren irakaspertatia eta merezimen duen laguntza, zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Edertarra egindako epistolatik, senideok, honen beste testiguren hogei erdian gauden ezkero, utzi ditzagun zama guztiak eta inguratzen gaituen pekatua. Eta joan gaitezen, eraman handiz, dagokigu burrukaldira. Sinismenaren iturri eta helburu den Jesus gogora erakarriz. Honek ere, izan zezaken atseginen ordez, gurutzea eraman zuen, lotsakizuna gutxi etxirik, eta orain jangoikoaren aukiaren eskuinaldean jarri dago. Gogoan euki ezazue bada, halako erasoaldia pekatariengatik eraman zuena. Ez etxi, ez galduk hemenik, oraindik etzerate odora isurtzen iritsi, pekatuaren aurkako borrokaldian, jaunak esana. Erantzun salmoa, goretxiko zaituzte jauna, goretxiko zaituzte. Beteko dut ziritza, beldur dioten horrean, behartsuek asetzeraino jango duten, goretxiko zaituzte jauna. Bila da bizkionek jauna dute goretxiko, bizi bitez haien bihotzak betiko, goretxiko zaituzte. Jauna zuekin, Jesukristoen evangelioa San Marcosen liburutik. Aldi hartan Jesus, ontzian itxasoaz beste aldera itzuli zenean, jende asko bildu zitzaion eta itxasatzean gelditu zen. Etorri zen sinagogako nagusietako bat, Jairo izenekoa, eta ikusi orduko, oinetan auspeztu eta arren ari zitzaion. Alabatxoa azkenetan daukat, zatoz eta ezarre zaizkiozu eskua gainean, sendabadin eta bizi. Jesus arekin joan zen, jendetza handia zuela ondotik estutzen. Bazenan 12 urte haietan odol jario zegoen emakume bat, sendagile askotan emilia zituen guztiak hortan xautu zituena, eta sendatu beharrean gero eta okerrago zegoena. Jesusen berri entzunda, jende artean joan zitzaion atzetik, eta soineko ukitu zion, bere baitan horrela baizioen. Soinekoa bedere ukitzen badiot, sendatuko naiz, eta berehala odol iturria agortu zitzaion, eta sendatu zela sumatu zuen bere gorputzean. Jesus, indar bat atera zitzaioa oharturik, jendearengana bihurtu zen berehala, eta esan zuen, nork ukitu dizkit soinekoak. Ikasleek erantzun zioten, ikusten duzu, jendeak estutzen zaituela, eta nork ukitu nau diozu.
eta ingurura begira zebilen, hori egin zuenaren bila. Orduan emakumea, gertatu zitzaiona jakinik, beldurrik haratan, haustez jarri zitzaion, eta egia esan zion. Baina Jesusek esan zion, alaba, zure sinismenak sendatu zaitu, zoaz bakean eta osasunean. Oraindik hizketan ari zela, sinagogako nagusiaren etxetik etorri ziren esanez, hilda zure alaba, zertarako eman nekeriago gaixuari. Baina Jesusek esaten zuten entzunik, honela esan zion sinagogako nagusiari. Ez izan begurri, zuk sinistu bakarrik, eta ez zuen inor hartu nahi izan lagun, Pedro, Santiago eta Juan, Santiagoren anaia besterik. Iritsi ziren sinagogako nagusiaren etxera, eta gozaratak, jendearen negarrak, eta garrasiak ikusten egon zen. Gero sartu eta esan zien, zertarako, zarata eta negarroiek, ume hau ez dago hilia, lo dago, haien ordea parra egiten zioten. Baina haren denak kanpora ateratazi, eta neskaren aitaramak eta berekin zerabazkienak hartu zituen, eta neska zegoen tokira sartu zen. Neska eskutik hartu, eta esan zion, talita, kum, hau da, me zuri esaten dizut altxa. Berehala zutitu zen neska, eta ibiltzen hasi, 12 bat urte zituen. Guztiak harrituta gelditu ziren, eta Jesusek zorrotz egingo ziren, inor ez zezala jakin, eta neskari jaten emateko esan zien. Jaunak esana. Gaurkoan, Paskoaldia bukatuta, urtean zeharreko egin normaletan entzultzen gara, baino, txubiz jantzita, egibiz ematen emezak gaurkoan Nafarroako santa bakagurako, Santa Vicenta Maria, eta bere obera oroituz ari gara meza santua ematen. Gaurko evangelioan, agertu zaigu esakerizake urtean zeharreko Jesus bat. Nola egoten zen jende artean, jendearen gandik gertu, jendea joaten zitzaion, batez ere premia zegoenean. Jesusek bazuen, halako sakerizake fama handi bat, eta gerturatzen zitzaion jendean laguntza eske. Batzuk, akaso, gaurkoan entzun dugun, odol jarioak zituen emakume horrek bezala, ezer esan gabe, isilpean, jendetza guztien artean izkutuan bezala. Horregatik Jesusek galdetu zuen eta emakume horrek pixkat ikaratuta baina esan zion, ni izan naiz gaixo barkatu, eta esan zion, edarki egin duzu, zure sinismenak sendatu zaitu, zoaz, bakean eta osasunean. Hitz politak dira, Jesusek bihotzetik esantakoak. Gero, beste gizon horren, sinagogako nagusi horren alaba ere, sendatu zuen, iztuarazi zuen. Ikusten dugu, Jesus oso gertu jendeak eratik, lagundu nahian, maitasuna erakusten, eta jendeak ere bere gana jotzen zuen, eta batez ere estimatzen zuen Jesusek sinismena, konfiantza, humiltasuna, hau da, berari eskatu behar diogu modua, eskatu behar diogu humiltasunez, jakina ez esikituz bezala baizik eta humiltasunez, eskatu behar diogu konfiantzaz, eskatu behar diogu sinismenez, hala da, Jesusek erakutsi nahi izan duguna. Eta gaurkoan Santa Vicenta Maria egera ospatzen, zuzen ere, servizio domestikoko monjak religiosak fundatu zituena, eta batez ere bere eragandina izan duzan emakumearen papera eta emakumearen tokia eta oso mespretxatua zegoen garai batean berak goraipatzea, horri alako indarra ematea, bere dignidade hori askotan zapaldua zegoenan altxaraztea. Izan duzan, Santa Vicenta Mariak hortan lan
handia egin zuen. Eskatzen dugu bere kategantza, bere laguntza eman dezakegula. Eta egin ezagun horrein gure eskaria. Eskatuko dugu, bereziki, sufritzen ari diren pertsona guztien alde, jagoikoak indarren banazaien eskadezakeko jaunari. Eta gure irakoen alde, gaurko mezasantuak bereziki gogoan hartuko ditugu, Marikruz, Baraiba eta Lontxo Basarte, Luixen Bordako eta Arriako familiko irakoak, Pilar Gartziarena, jaunak bere baitan hartu eta handik gure handik izaten eskakizateko jaunari. Entzun, aita honak bihotzez egiten dizkizu eskakia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Entzun, aita honak, Santa Bizentxaren egunean egiten dizkizuko eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak kangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta bete izuti eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, kangoikoa guztiro beti hori, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santu ezbete begiradaz, indar berri egiten duizu beti zure egizari, eta arkibetan guztien duizu begitasuna, zure saldamen askoan gugan betelari, santu efektu edarrak egiten dugu, eta egiten zaten. Horregatik, guk ere, gaineko eta santu guztiekin batean, gorezen zaitu jauna, goz betean kantari. Santu, santu, santu. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat
saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zegoela, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiokutatik, hau bere gorputza da zuentzat emango dena. Ajalondoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta erak guztiokutatik, hau bere ogoraren kalizaturik da, itun berri eta betikoaren gogoa, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isurik dena. Egizue hau nere egitari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semiaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziari ondia eta salvamenaren kalizan, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzoko lakatzen dituguna, Espiritu Santuak bat egiten zala. Gogoa izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazun begirasuzua Frantzisko gure irasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoa izan jauna bizteko itxarokinak batean gure sendeak, bereziki, Marikruz, Araiba eta Loitxo Lasarten. Josep Bordako eta Arriango familikoitakoak, Pilar, Zerena. Eta hildako guztiak agitzen zuzura aurpegian eta lerrotezak izkidu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxezagun. Jangoikoaren amamariako batxorekin, San Jose bere separarekin, apostolu santu eginetak izan guztietan, zure adeskide izan diren santuekin, agekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jagoikoa moztu horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitzal guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan ezagutu. Gure herria, zerua izena, santo izanari zure izena. Etorreni zure errekoa, egin behiz zure baita zerua izena horrean. Emaitu zure horretako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere zure zorrei, barkatzen duzun zero. Eta ez gure horretan, atera gaitza zukauna, gaitz guztietatik eman duzu bakea gure egunotan. Zure errukiak eskantakatutik garri bizi daitezen eta estuarietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zauzkala apostoluen bakea uzten duzuen bere bakean ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekaturei, eta zure gogoa bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizitzea, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurtunak ale, eman jozue bakea ekari. Jangoikoen dutxazu, zen duzu munduko mekatua, erruki jauna. Hona hemen, jangoikoen dutxauna munduko mekatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren beharituak. Jauna,
Egin ezan anotoi. Jaiko guztizona, zeruko gira ez dira bereturik, apanik eskatzen duzugu, Santa Vicenta Mariaren goipena, pozik ospatzen dugunok, irits dezadura, bekatuen barkamena, gorputzeko osasuna, eta animaren beti egiko marrazia eta zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaza izatela Jaiko guztiadunak aitak eta semiak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean. Eskerik asko jaun, eskerik